Ireki ezazu atea, chorizo planplona! Ez du nahi! Bekotxi, irekitzeko bestela azarretuko neketa. Ara baina, narra jo zara zu? Ni barbakoa nukea naiz. Kontxoli demonte, erakutsian katxoa! Ez, barbakoa nukea naizena eta kitxo. Barbakoa? Albakoa izango da ba? Ara, nik uste nuen barbakoa zela. Borrot! Badakizue, duela 500 urte, gerrak ziren nagusi! Gerra! Orain bezalaxe. Eta ara, erresuma handiak, txikiak menperatzen saiatzen ziren. Handi batiak! Orain bezalaxe. Eta badakizue, Nafarroako erresuma gainditzeko gaztelatik zenbat soldadu etorri ziren? 17, asko zu gehiago? 3. Berrogeita hemezortzi, gehiago! Ni badaki, babi mila soldadu. Eta Nafarroa menpean hartu zuten. Bai, baina izan zirelako gara. Eta garelako izango dira. Koloretako mundua bizi nahi dugu. Pozik, zoriontsu, aske. Euskaratik eta euskara, bihotza burua eskua! Sentitu pentsatuekin, denok elkarrekin. Apa Nafarroa! Aupa Euskal Herria! Aupa! Aio, chorizo planplona! Bekotxo porrotako.